mila esker agerraldi publiko honetara etortzagatik. Udalbiltzaren aurkako auzia gainean dugu. Datorren astean hasiko da Madride. Eta deno dakigunez, 22 pertsona, beraien artean, bi herrikide epaituko dituzte bertan. Batzuk taldearen izenean, besteak norberaren izenean. Baina orotara, pentsakera, zein arlo desberdinetako herritarrak bildu gera. Euskal Herria osatzen duten 7 lurraldeetako ia 1800 hautetsik, Bilboko Euskalduna jauregian bildurik sortu zen. 5 helburu hauek zehaztu eta onartu ziren. Lehenengoa, Euskal Herria nazioa dela aldarrikatzea. Bigarrena, Euskal Herriaren egiturak eta politikoa eraikitzeari laguntza ematea. Hirugarrena, Euskal Herriaren nazio eraikuntza bultzatzea. Laugarrena, herrialde guztietako udalerrien arteko harremanak eraikitzen laguntzea. Bosgarrena, nazioartean Euskal Herria nazio berezkoa eta desberdindua dela adieraztea. Udalbiltzaren aurkako epaiketa astean dagoen honetan, instituzioa bera epaitzeaz gain, 22 pertsona epaituko dira. Hauetako bi Urretxugarra. Joseba Garmendia eta Miren Josu Aramburu Urretxuko zinegotzi ohia. Pertsona hauek hautetsi eta langile izateagatik izan ziren kide udalbiltzan. Naiz eta datu edo proba bakar bat ere ez den aurkeztu, hori da delitu bihurtu nahi dutena. Beraz, hemen bildu garenok zera diogu. Lehenengo, udalbiltza Euskal Herriko nazio instituzioa zilegitasun osoa duela bere jarduerarekin aurrera jarraitzeko eta bere kontrako erasoak bertan behera uztea eskatzen dugu. Urretxukoak diren Joseba Garmendia eta Miren Josu Arambururi gure babesa adierazten diegu. Además de juzgar la institución, se procesará a 22 personas, entre ellas 12 personas. Bilbon, arratsaldeko 7:30etan, la casillatik abiatuta manifestazio nazionala egingo da udalbiltzaren eta bertan 5:00etan eta bertan auziperatutakoen alde. Gure salaketa eta elkartasuna adieraztea du helburu, ahalik eta ozenen, ahalik eta argien entzun gaitzaten. Besterik gabe, mila esker etortzagatik eta jarraitu lanean.